hortxe indiru Lapatxeko Konsejuk eta Mankomuniako politik, eta bertan agertitugun berri batzuk seguraztea guez. Eta, gogoratu gozun bezala, otsailien hasieran Mankomuniako juntan erabaki bat hartu zen, Lapatxeko handitzeko egokitzeko lanak ezitea, eta Gipuzkoako zagor guztiek hartzen jarraitzia, ez? Eta, ordutik honea, Lapatx pixkanaka betetzen, ez zen hasierako martxan edo velozie betatzen bezala jun, dean gora berak egitu, ontxek basuren iretorria, ontxek gutxitio, baina, azkenin, hilabete batzuk pasadie, eta nahi baino behan dugu, uste baino behan dugu, baina iritsi da momentue Lapatx betetzeikuna, eta oso bertu betekuna, gauk datorren martxin arabera, eta ziurtot ze martxatan etorrikoan zaborra, ja aurrekusi dezakegu, azarun otamarrien izango azkenengo gune Lapatxea zaborrak sartuko ina, eta baindun batetik aurrea ja kolmataingoa, eta ezingoa gehiago Lapatxen zaborriken bota. Horren ondorioz, gizun bezala, bakoitzek beraen zaborrak, berak kudua beharko ditu, beste gune batzutea emanez, Lapatxen horrez. Banik, azpeitiko udal bezala notizile oso notiziona dela guretzat. Azpimarratzen edo nuke, oso notiziona, eta gure herritarrentzat aspalditik espero zen notizile, eta oso posio dela azpimarratzen. Ez da transmititzen dut pozo hori, baina egiten, nik uste oso notizile, beti izaten duela, oso tentzillu eta dauze, baina benetan nik uste azpeitilentzat, azpeitiarantzat, igarra asko notizile gala. Igarra asko, nik aipan nahi dut, otzailin aitorak esan duen bezala, Mankomuniako lehendakaria idabea, aukera zehola beste erabaki bat hartzeko. Beste erabaki izala Lapatx berri bat itie edo ampliatzie edo beste 150.000 tonela gehiago gutxi ekartzia. Eta erabaki bat hartu zala ez egiteko. Ez egiteko, seguk hartu dugu konpromisue, eta konpromiso hori izan, zabortegi hau itxi egin duguna. Eta konpromiso hori betetzea, bete ingo dugu, azarun dut amarren, ez? Hemen hartutako erabakileen izdotik, ez? Ondori jo bezala. Lapatxe, azarun dut amarretik aurra ez du jasako errefusio batzit zaborra bitxetako zaborri. Eta, esan da bezala, ez? Lapatxe askotan izan ditu itxera datak jarri izan di, historikoki, ez? Hemeroteka botata atzarituta geundik datak. Baina data hau, txalek hau, ziurre dala. Ziurre dala, azaruko eta marze, bai Mankomuniako teknikaiek, bai GH-etako teknikaiek, foru aldundiko diputauen informonte izan da, jakitun da, eta unespena ere partetik. Ziurtatu da, Lapatxek ez dakera gehitasun gehiago, eta osa, ze ez da baten erresa zabortegi baten aldemenin bizitzie, dira usaiek, dira kantiek, eta usted oso solidarioak izan dira Gipuzko osokin, eta hemendik aurrera, guk ere, beste Gipuzkoa dana bezala, gure kudeatu ditugu zaborrak, Lapatxea ezin du ditugu. Bukatzeko, nik herritarra nahi nuke eskerrak ematie, izan duen pazientziatik, urte asko, Lapatxek urte asko dauzkat amazki, urte asko esaten itxiko dala eta itxiko dala, pazientziatik eskerrik asko, konfiantzatik, nik uste konfiantza puntua demen digula gobernuei, eta nik uste hor da hola erantzun, ez? Azarun dut amarren danok ikusiko dugu, Lapatxek nuka ere. Horretik, eskerrak egizko herritarrai ere, gaiek ere, gutzeugiz, lortu dugulako, Martin, Lapatx behin betiko iztie. Zabortek dien arue dutara azpiti, beste aro batzuk hasiko sistema bat egiko beto berziklatzeko, zaborra beste modu batutara kudea berko deu, baina, zabortek dien, useiek, kalte horiek ja, bukade. Talentzat, esan berdet hori oso notizi.